Lauaxeta poesia sariak euskaraz, bertsotan zein prosa poetikoan sortutako lana saritzen dau. Aurtengoa, Jose Anartzek irabazi dau, heriotzaren ataria dugu bizitza lanari esker. Mildots baten antzez lotuta naukazu, beharren nauenean neure berriak? 35 urtetik birako egileari jagokon Lauaxeta olerkigintza saria, Jule Goikotxeak irabazi dau, Traktatuz lanaren egile gisa. Eskerrik asko lehenik eta behin Bizkaiko Foru Aldundiari, sariarengatik. Orduan nahiko nukena da, eta saria, Traktatuz liburuari eman diotenez, liburuko lehen poema irakurriko dut. Albait zoriontsuena izan zaitez gaur, bihar berriro gaur izango baita. Aurtengo Lauaxeta ikusentzunezkoen saria Iban González Pagaldairentzako izango da, goazen gudari danok lanaren zuzendari gisa. Guazen gudari danok proiektu osoan oso gogor lan egin dauen jente dana, ezta? Eta zelan ez, herri honen askatasuna gaitxik borrokatu diendanak, haren zenidiak, eta haren izena eta izanak gaur egun bizirik mantentzeko lanien diar dauen jente dana. Euskera zabaldu eta normalizatzen egindako alegina eta lana biak. Eskertu gurean, Bizkaiko Foru Aldundiak egiten daben autortza berezia da, orezko sari hau. Aurten, Bizkaian, euskerazko irratigintzan ibilitako aurrelari taldeari emogoiako saria. Beste zertan hasi aurretik, eskerrak eman gura deutzudaz, Bizkaiko Ahaldun Nagusi jaun horri, ohorezko Lauaxeta saria emon deuskuzulako. 1973an hasita Euskal Programazioa martxan jartzean, egin genduan lana izan dozu gogoan. Ez ezagunak ginen irratikoentzat, eta baita nahiko arrotzak gotzaitegikoentzat be. Etxe bereko solairu bitan egozan egoitza biak enao bostean. Leku bietan etxeko egin ginduzan Karmelok. Angel Usuetak bideoan Julian Olazabalaga aitatu dauzku. Neuk be, eskerrik asko. Dana emon biharriako maite dan askatasunari. Esaten eban Esteban Urkiagak Lauaxetak. Urtero ekarten dugu gogora Lauaxeta Bizkaiko Foru Aldundian. En primer lugar, quiero darles la bienvenida y agradecer su presencia en este acto. Dana emon biharriako maite dan askatasunari, decía Esteban Urkiaga Lauaxeta, a quien cada año recordamos en este acto en esta Diputación Foral de Bizkaia. Lauaxetak hiru kontzepturen batasuna simbolizetan dago guretzat, aberria, herria eta hizkuntza. Lauaxetak itxi euskun ondarea guk geure egiten dugu. Gura danaren alde borrokatu, ahalegina egin eta lan egin. Gure bizitzaren zati baten dedikazioa merezidu dauanaren alde. Eta euskerak gure hizkuntza zaharrak batu egiten gaitu, maite egiten dugu eta ezagutzera emon gura dugu hiru helburu hauekaz. Erabili daitela, zabaldu daitela, gozatu daigula. Lauaxeta simboliza la unión de tres conceptos, para nosotros importantes: patria, pueblo, idioma. En una sola persona, Lauaxeta nos dejó un legado que nosotros hoy hacemos muy nuestro. Luchar, esforzarse, trabajar por aquello que se quiere, por aquello que merece dedicar parte de nuestra vida. Y el euskera, nuestra vieja lengua, nos une, la queremos y estamos empeñados en darla a conocer en sus múltiples facetas con un triple objetivo: que se utilice,
que se divulgue, que se disfrute. Reitero nuestra felicitación a todas y cada una de las personas que hoy reconocemos, pero también quiero felicitar y animar y mostrar todo nuestro apoyo y reconocimiento a todas las personas que cada día, sin distinción de efeméride y conmemoraciones, trabajan promoviendo, impulsando y difundiendo nuestra lengua y nuestra cultura, y además lo hacen en euskera. Zorionak berriro be, gaurkoan esker ona jaso duzuen guztioi. Baina egunero, bereizgarri eta oroigarri barik be, gure hizkuntza eta kulturea sustatzeko, bultzatzeko eta zabaltzeko behar egiten dozuen eta gainera, euskeraz egiten dozuen pertsona guztiei be, gure aintzatespena adierazo gura deutsoet. Zorionak eta alan egiten segidu daizuen animau gura zaituet,